Kaixo lagunok, ongi etorri txorienera ostirala, asteburua hor bertan, baina horrena, gurekin ordutxo bat, ia ordutxoa geratuko zaete, ez? Baina gaur ostiraleko errezetako lan ekartze dutzu dugu, ez da? Ostiraleko astelenean. Ba, astelenean hau genuke jarriko, baina, bai. Badakizu, hau, errezetago astelen batean sartu halko genukela? Bai. Bai, nahi izan dugu lan, barazki jale aldera, inaldia Sanjako, beti ingo ditugu cordon bleu, ez? Cordon bleu azkenean da, sukaldaritzako klasiko handi horietako bat, ez? Gure Sanjakoak esan dezaguenero, eta badago errezeta bat, egiten dara, perretxiko, gaina baina izan dizu, perretxiko handia, ez, Igor? Ba, badago bat, egiten dara, betegarri honekin, esan izango veganoa, baina bai izango zala, hau, azpian, gero gazta hemen, eta gero, nahi izan, eskero, ba, pikillo batzuk gero, beste perretxiko bat horrelakoa hemen, gero pasa irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik eta hau fregitu. Ni klasikoak naixa ditut. Bai, ez betikoak. Bai, horretako xerrakin nahingo dut. Horea. Bale, horretara jungo dut. Ba, ingo duguna, bai, cordon bleu bat ingo dut eta lagungarri moduan horrelako patata sufle bat eramango du aldamenean, ez? Ez da izango lako sufle osoa izetsua, baina bai, azkenean berdin eramango du. Patata gero gorringoan sartuko izkigu, esne gainarekin da gurinarekin, eta gero haizea sartuko dioguri, ba, zuringoekin. Baina, bueno, errezeta guztia salduko izuet, ze osagaia badaude, saiatuko naiz labur esaten, eta gero, lanian hasi. Ados. Eta kontu kontari, beti bezala, Patri. Beti moruen, betiko martxan. Lehengo, kipula txiki moztu eta erregosten jarriko dugu gurin pixkatekin. Jarraian, perretxikoa gehitu, eta gero saldarekin bustiko du. Utziko dugu hor egosten 15 minutuz, birrindu ingo dugu, eta behin birrinduta eta iragazita, horri gurina eta esne gaina botako diogu. Irekin aldi bat, eta gure perretxiko saltza eginda. Gero patata sufleiteko, patatak egosita dauzkagu, birrinduko ditugu, 2 arrautza gorringo botako dizkiogu, gero harto almidoiako jaraka bat, ondo nahasi, eta gero zuringoak arratuko ditugu, gehituko diogu, eta ingo duguna da, holako budin molde batzuetan sartu, eta 160 gradutara 18 minutuz laberatu. Eta, bueno, xerra egiteko, zorreza, xerrak beteko ditu urdaiazpikoarekin eta gurbillerkastarekin, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, fregitu eta ero dena batera zerbitzatuko dugu. Saltza, gure San Jakobo, ero cordon bleuak eta patata suflea aldamenean dutela. Oso, no? Ba, bueno, cordon bleua. Cordon bleu. Cordon bleu. Bleu. Bueno, berez, bleu. Osea, urdina da, dator, olako laso urdin batetik, ez? Cordon bleu horregu da, esan? Lasoi, laso urdina. Hori da, xingola urdina. Berez, bleu ez nagoen antxarto, hor bideratuta. Eta da azkenean, bienako eskalopian, katxopo asturianan, gure San Jakobuen, lehen guzutako bat. Aintzindaria lehena bera izan zen. Gero atzetik etorri zen beste guztia, baina hau izan zen. Hau da lehena. Hemen honen oinarri hartuta, etorri ziren, atzetik etorri ziren. Beste danak. Eta gero flamenkina bebai. Baita. Flamenkina bebai ezagutzen zuen. Ba, bueno, gero ikusiko ditugu desberdintxasunak, baina hori izan zana itzindaria, gaurkua, cordon bleu hori. Eta jatorri xa dago 16. mendian, eta bertan zauen, Espiritu Santuaren saldunen ordena, eta orduan ordena sortzen zaen, pertsona bakoitzai, emoten sotzan, xingola urdin bat, hau da, laso urdin bat. Gero hori edatu zen, eta orden horko sukaldari xeibe bai, emoten jaken, holan amantara lotzeko, holan, laso urdin bat, eta horretkin identifikatzen ziren, sukaldari xek eta zienak, emozioa bitxatzu historixak. Historizarra benetan, holan, sukaldaria tartean da, eta ordenak, eta bai, jarraitu ordenak ematen. Ordena hemen botatipula, ezein negar, eta, sukaldari haietako batek, ez, orden horretako, taldeko batek, asmatu zaen cordon bleu, hau da, hartu zauen txala, eta zazen behitxuk, honek xerrak betetzera gaztakin eta urbai azpikoakin, pasazitxun hori, irina arrautza eta ogi birrindutik, eta sortu zaen gaur ezagutzen duguna. Eta hain famatua izan zen, orden horretako izen hartu zauen. Cordon bleu. Zazenean, horrek sukaldarixak beti joten ziren horrekin, da hori, hortik datori izena. Baina, desberdintxasunak, gure San Jakobuak, azkenean, pentsatot, ez dira hainbeste emoten, zeizeten dira azkenean, urbai ospiko egosixak gazta, eta horrek itxen die, irinetik arrautze direk, eta ogi birrindutik pasa. Katxopua bada, antzerako, igual katxopoa ondixaua. XXL tamainoa izango zen. Baina tamainan egongo zen desberdintasuna. Egisa da, gaur egun bebai, urtietan zier, joen diela moldaketak eta sartzen, eta naiz, eta
jatorri xan, beti txalan aragisakin, ontsa itxen dara bai. Oi asko paparrakin, itxen da... Solomoarekin baita, txerkolomoakin... Bueno, itxen da lupiakin bai, ikusi dut. Arrainana baita? Lupian katxopoa, beraz, bueno, askotarikuak dauz. Gero flamenkina da berdina, baina holan, tugotxotan doiara kiribilduta bere hortan, eta zein geratzen jaku. Cordon Bleua hori. Bai. Dorredanak. Eta gero, nire bikotian amak, itxeritxu, nipetzetu da, Cordon Bleua, baina txerri xolomoakin, bai. Bera behitze hotza, xolomo liburutxoak. Baita. Eta xolomo liburutxo horrek, betetze ditxu hori gazta, eta pikillo piperrakin, eta hori... Eta hori frikitzen da, eta oso goxua da. Bai, nik egia esan, guk Ostalitza eskolan Cordon Bleua gaien artean ikasi genuen, eta gero Ostalitza eskolakin lotuta baita, Frantzieko, nik uste dut, munduko eskola esangunetako bat, Cordon Bleua Ostalitza eskola bada, eta horti pasatu dira, munduko... Sukaldari... Famatu asko, eta goratzen nahi, gure garaietan daia itzeiten zan horrena, eta oso garestia zala osartzea, eta... Gaur egume bada, errezeta izatiaz gain, Frantzian bada hori, Le Cordon Bleu izeneko sukaldaritza eskola oso famatu bat, berez Parixen jaio sana, baina ontxe dauela, 29 herrialdetan 5 kontinetatik ziar. Urtero jasotzen... Frankizia, ero beraiena, ero bai izango da, ez? Madrien dau bat, holan urbilen geratzen dana, uste dut, ez dela Parixera, eta urtero jasotzen ditzu 20.000 ikasle. Ontxe, zenbat ordaintzen dauen ikasle bakoitzak. Zenbat? Urtean? Urte bada. Vale. Osa, azkenian die, eurake itxen daue, 3 hilabeteko lan kurtso intentsibo bat, ez? Hori da kurtso bat, gero, bigarren 3 hilabetean beste bat, eta 3. 3 hilabetean beste bat. Hau da urte bateko kurtsua. Vale, eta zema da? Eta gero, nahi badozu urte horiin, baina holan oso buru belarri, 3 hilabetetan itxen duzu. Bueno, 9 hilabetetakoak kostatzen dau 57.000 euro. Leioak Ostalitza eskola publikoa da. Horregatik. Orduan, ziur nau, benetan ziur nauela, ona izango da, eta Parixekoak, badaukor Eiffel dorrean bistagonak, badauko hortua, badauko estixa itxeko da... Zema, 40.000 esan duzu? 57.000. Munduko bistagonenak aukengo itxo. Baina, Madrilekoa azkenean, ez dakit hainbezako izango dan, edo New Yorken badago, Mexikoen, eta badauz Bangkoken, da badauz desberdinak, baina... Zenbat balixo dau zure sukaldaritza eziketak, txorien ikustia bedo haini da, da hemen zehose ikasiko zube bai. Ez iguala inbeste, baina, bueno. Liburuetatik, eta dana pixatanetik inbar da, txupatu gara, eta etxekoa. Eta gero praktikatu. Hori nik uste dut garantzetze dela. Bai, batez ere, nik uste dut horrik azten dala gehi. Ni beti izaten dut. Ostalitza eskola ondo dau oinarri bat hartzeko. Gure garaian nik goratzen naiz, ni tokatu zitzaidan, hainbat eta hainbat gaztea 14-15 urtekoak nirekin lanean aurkitzea jatetxetan, ikasi nahi ez zutenak, haitxingo dut, hori bizi da, ikasi nahi ez zutenak, eta, guraso esan dira, ez duzu ikasi nahi? Basukaldara lanera. Eta egia esan, gazte horiek, guia sartu ginen 16 urtekin, 17ekin, Ostalitza eskolan urte bat, 2 egin da, eta oinarri bat geneukan, eta gazte horiek oso ziren galduta etortzen zara, eta honekin Ostalitza eskolak erakuste izuna da, errezetak interpretatzen, irakurtzen nola dan, eta oinarri batekin juten za. Ikasi gehien ikasten dana, argi dago, lanian dala, eta nik ikasi nuena azkar da, jatetxe bakoitza mundu bada. Jatetxe batean ondo urrengoan txartu dago, beste batian gauza egite juste modu batera, beste batian beste batera. Oitzeaz, azkenean hori enpresa munduan eta pasatzen dan berdina da. Erotzeko. Orduan... Bai, eta moldatzea, eta ni beti juten itzenean toki batera holan praktikak egiten gara, esaten zeaten, eintzazu bexamel bat. Ez dakit, eintzazu hau. Bale, nola egiten duzu hemen? Guk horrela, oso ondo, eta gero egia da, zuk ikasi dizu, 3-4 lekutan egiten bexamela eta geratzen za, norbera geratzen da, gehien gustatzen zaizunakin, edo bai, hori ergi dau. Hau, Ostalitza eskola hau, Le Cordon Bleu, berez, hasi zen aldizkari bezala.
Eta zegoen aldizkari bat, Le Cuisinier Cordon Bleu. Emeretzigarren mende amaieran. Eta orduan, aldizkari horretako arpidetza zaukienei, eskaintzen zotzien urtien behin, sukaldari profesional batek emondako, sukaldaritza ikastaro bat, egun batekoak. Eta orduan horrek aukizen, arrakasta pila bat, eta orduan aldizkarikoek esan zabien, Jose, gatxik ez dugu sukaldaritza eskola bat zabaltzen. Eta hola hasi ziren. Eta nauzien zuten. Lehenengo San Jakobua, lehenengo Cordon Bleu asmatu. Lehenengo ordena. Gero, San Jakobo frantzesa asmatu. Gero aldizkaria, gero sukaldaritza eskola, eta gautxo horien. Orduan, arrautza eroi eskola lehenengo, Patri? Arrautza. Lehenengo unien izan gara. Bueno, errezetara bueltatuz. A ber, erregozi du pixkat hemen kipula, perretxikoak xerratan moztu ditut, berdin zait hemen txiki egitea gero kontua dago, ondo erregozita dagoenean, birrindu ingo dugula, eta saltza bat ingo du hemendik. Hau, erregozten utziko du hemen, eta gero honi botako dioguna da, hemen da, esnegaina eta gurina. Oin, hemen patata indu duana, bueno, olako bakizue, olako gailu hau, egia da, nik gutxi erabiltzen dudala, baina gero eta gehiago hasigarren zerabiltzen, oso praktikoa da. Patata birrindu egin alduzu, ikusi zu, ez da, zetan geratu behar irabia gailuarekin bezala birrin egin da. Pixka birrintzarekin nahikoa da. Ona, botako ditut, bi arrautzako orringo, eta bi arrautza zuringoak utziko ditut, gero adaskarekin arrotzeko. Gero botako diot hemen, harto almidoia, koiaraka bat, esnegaina pixka bat, eta gero honi, hori esan dagoa, aizea nola sartuko ditu, sufle bat izateko, zuringo arrotu eran. Ordan esan dagoa, hemen hau, beste gopor bat behar dute zuringoa banatzeko, eta jarritzen dut. Oso ondo. Eta, bueno, Le Cordon Bleu, egisa da, izena badaukala, internazionalki batez be, baina Euskal Herritzean, ezin gara kexatu, eta hemen badauzkagu ostalaritza eskola apartak, horretako batzuk aipatuko zut, edo aipagarrixenak, lehena behin, 2009an sortutako Basque Culinary Center, oso berritzaile izan zen, alde batetik, eraikinan diseinuagatik dagoelan, ikuste dituzu da, atzetik emoten dagoelan, plater pila bat dauzela pilatuta. Eta gero, bere eziketagatik, oso profesionala dela. Nik, enakixen, eta anak nintzen nien bisitan, esan hostien, bakarrik eguneko bosta edo izaten zela Euskal Herrikoa. Kanpotarrak asko. Kanpotarrak asko izaten dela internazionalak, Mexikotik, hori Argentinatik, da basagoela ikasle pila bat internazionala. Baina... Hau ere, Cordon Bleu baino merkeagoa, baina merkea besta. Merkeagoa da, ez dakit asuma kostako dana, 10.000 urtien edo, merkeagoa bada, baina ez da merkea. Baina merkea badana da, Leioako ostalaritza eskola publikoa, bertan nidakidan batek ikasi zauen, sukaldari oso on batek, pila batek. Eneko atxak, eta Zigoriturri eta... Eta Beñator Maetxea, eta... Pila batek eta... Lehemunian, nori zioten, Patxiri elkarrizketa. Patxi izan zen, Durangoko kulturalean, futbol taldea. Nerekin atezaina izan zen, txikia naiz, baina atezaina izan ditzen garai batean, nahiko hona esaten zuten, bera ni baina hobea basan, Eta horrek ostalaritza ikasi zuen, Madrilen montatu jatetxe bat, Madrilen ja darma, eta 19tik erolakoen bat, eta ospea undia ari da hartzen, eta lemonien, elkarrizketa bat izeten dot telebistan, Durangoko telebista, eta esango izuet gero izena nola santokiarena, esan bere Baskidearen abizena erolako bat, iparraldeko behirala, eta, bueno, produktua, ez da biten, filigraman dire, produktu osona, txingarretan erreta gauzak, eta beteta daukala, egunero beteta daukala. Oso gustora eta arro. Gero, abera akordatzen zaren gero izenana, nik jueteko da hemen, hori jendia animateko jueten. Madria, jueten badie. Bai. Eta gero, Aiala eskola, dala Carlos Arguiñanok sortu zauena 1986an, badauz asko ben, ere anaiak gamarran ikasi zauen. Gamarreko azte izen, oinatin begon zan, galdakaokoa, bebai. Oinatin ez dut ezautunek. Oinatin ez dut ezautu. Oinatin egon zan, oin ez dakit dauen, oinatikoa jarraitzen duen ez dakit. Galdakaokoa da lehengoetakoa bebai, Bizkaian holan esan, eta gero, publikoa izan zen, Galdakao, Leioa, eta gero zegoen hori asandakoa, hori ja pribatua zala. Bai, gamarra, ez? Eta, badauz. Bai, badauz. Afizioa badau, eta behitxu, harritza goztana niri,
badu, sukaldari askok, Michelin izar bat daukan Begoña Rodrigok, Valentziakoek berak ez zauen inungo, ez zauen ostalaritza ikasi, eta gaur egu Michelin izar bat dauka. Eta lehenko gunean ezagutu nauen, Nafarroara joan nintzen olan bidai bat itxera, laneko bidai bat, eta ezagutu nauen bertan Joana Artieda. Eta da, bueno, bera da naparra, eta postrietara eta dedikatzen da, berak itxeitxu... Gosogintza, ez? Gosogintzara, bai, postrietara, berak... Zara, jatetxe batean, gosogila? Ez, nik galdetu notzanean da, zu, ze zara? Zein zara, ze itxen duzu? Eta berak ez hauztan, ninaz postrera. Hau da, ez, gosogilea, ez repostera, ez postrera. Ze itxeitxu, jatetxeetako postriak, eta gainera, bera dauka olako asesoria bat, eta igual joeten da, ez dakit, 3 hilabetekin, oza, 3 hilabete, ez dakit, Italiara, Abu Dhabira, eta han, formatze ditzu hoteletako eta jatetxeetako jendiak, eta diseinatze ditzu jatetxeetarako oso postre, oza, innovazio pila batekin. Eta orduan nik aldetu notzen, da, ze ikasi dozu edo, ze nun ikasi dozu, da, eta beraz ez nik, Iruñako ostalaritza eskola, nahi na, indala 20 urte, hori, ostalaritza ikasi, eta gero izan da, autodidaktan zela, oso kuriosa, da, hemendik ikesten, eta batei galdetu, bestiei galdetu, hemen ikusi, eta holan joan dala. Eta gaur egun itxe ditxun, benetan, oza, bitxikerixak, die, pasada bat. Izena gustatu zait, postregilea. Orokorrean... Postregilea, hori da. Bueno, hau postre bat emango luke, ze suflea normalean guk postrearekin identifikatzen dugu, baina ez da sufle bat, eta hain duguna da hori, zandakoa, zubarrura, hemen patata perrindu ditugu, 2 arrautzako ringo gehitu dizkiogu, harto almidoia koiaraka txiki bat, eta orain, esnegain pixka bat, hau ondo nazi, eta jungo naiz zuringoak arrotzen. Zuringoak arrotu, horringo duena, Patri, ez dut ezetan gure eskandaloa, nik jarriko dut hau, eta gero ez da, kamara askarra nola sartuko duten, arrotzen jarriko dut. Nigu trebizako magia, bat, bi? Bai, eta, bueno, zuritu, arrotuta daudenean, jarraituko du. Eskandalu atatzen duen honek. Listo. Baina, bueno, egia da, holako gailu bat gabe, lusatuko zala, asuntua, dexente. Honi, kenduko diogu. Bitartean gatu den zuringoa. Eta ingo dituguna da, haizea sartzen hasi baino lehen, horrelako, budinak eitxeko, budiko molde batzuk hartu, eta kurina ondo igurtzi, eta hauek gero labera jungo dira esan dakoa. 160 gradutara, 18 bat minutu ero gutxi gora era, Holan hartu, silikonazkoa, bakizue, silikonazkoak izan ezkero, ez duela zetan behar gurinek eta ematea, espada, ematen badio zue, hobe. Eta saporia bai. Hori argi eta garbi, eta errexeba eskatuko duzuela. Eta gero junguna izena da honi, pixkanaka, hau bizkotxo bat izango esan moduan, poliki, haizea sartuko dugu, eta gero, labera doa, eta jarrituko du, hori saldarekin bustiko dut, utziko du egosten, eta, hau montatzea... Ezkenik, noiz erabili biozun gruyer gazta. Gruyer, baina nik gruyerra erabiliko dut, baina nik, daukat historio bat, ez duzu ezagutuko, Patri. Parmesanoaren inguruan daukat historia superinteresgarria. Ez duzu ezagutuko. Bai. Ezagutzen duzu? Munduko parmesanorik haundiena? Sarrena. Hori da. Sarrena zabaldu zara lehenko gunean, ez? Barcelona. Igual badau batean bat zarraua dela, baina ez daue zarraurik probau. Orduan, 23 urte zaukon. 2000 urtean egin zan, gazta hori. Eta 2023an hori dastatu zan, Bartzelonan. Orduan, gaztan kalitatea bermatzeko, ardauekin igual apurtxo bat errexagoa da, baina gaztak urtietan zier, azkenean, aldau testuria galdu, alda lehortu, onjuen bebai eragina be jasaleike saporian, orduan, gaztetan... Bai, antza hau da sarrena eta txarra zegoena.
Hori da. Zantza beste batzuk, eta hori, oso lehorrak, eta gaziegiak geratu diela. Bai, pikutara joan leike, edozi momentutan. Gazta oso zahar bat. Baina ardoekin berdina. Hor zemat, ez, lagunen, badaukat hor ninaitiak gordeta zeukana, 60 ez daki noizko ardau bat, eta iriki duzu. Eta, nola zeuen? Bat egon bat, nik entzun izan du bat egon bat ona egon dala olako, baina ez da normalen. Ez, gazta bakoitzak badauka bere holan epe muga. Parmesano gaztak nik ixe da 58 hilabetekoak probatu ditzu dala. Saltzen dituzte, 6, 12, 24, 36 eta 58 hilabetekoak. Supermerkatutan eta ikusten duguna, normalian izaten de 16, 24 bitartean, 12, 24 bitartean, gehixe bat. Eta hori, hilabete, beraz, bentzau, 23 urte zaukala honek. Eta egin zan olako, ardo desberdinekin eta beste gazta desberdinekin dastaketa bat. Hau da, probatu zaudien, adin desberdinetako parmesanuak eta parmesano bakoitzakin ardo bat. Orduan, bigarren sarrena 12 urte, hirugarrena 56 hilabete. Osa, urte batek 12 hilabete badauka, hortik hasiko gara. 12, 24, 56... 5 urte! Zeo ziatuta gaude matematika kontuetan. Ez ez tio 5 urte, besta? Jo, eske benetan, Gutxiago, ez? Bueno. Bai, purea, listo, suflea egiteko, hemen imartan honan gai aldatu. Magoak egiten zutena, egiten dutena hartu, eta disimulatu beti irriparre. Bai, ze ondo. Eta bueno, bai, ez dakit, ja ez dut esan bakirik. Baina, esango zutena da, hau, gazta sarrera, eskenean, oso apresiatua da, eta bueno, bada gauza berezi bat. Orduan, zerbitzatu zabien, oso ardo berezi batekin. Sumadeirako uartean egon zara. Bai. Ezagutu zinun edo entzun zinun Matilde Enriquez Malvasia 1870 ardaua? 1870, bai, 70 ez. Justo hori ez. Entzun zinun igual upategian izena eta. Ez genuen ez. Antza botilla horren... Blandis egon ginen gu. Blandis. Blandis? Bai, inglesak ziren. Jatorri... Hau oso esklusiboa zan, ze bakarrik munduan 22 botilla dauz. Eta 22 horreitako 6 botilla erabilizien parmesano zahar honekin parekatzeko. Bai, goi mailako dastaketa. Goi mailako izan zen, eta gainera bakoitzai bakarrik emosotzien 10 mililitro. Holan, ez dakit, izango zen, usaintzeko, txupitoa baino, dastatzeko apurtxo bat, azkenean, berezisa zen, garetzisa imaginatu izango zala. Baina, Pati, egia dugu ginean hor, eman ziuten olako dastaketa atingen duen, Madeirakoa, eta nien aiz oso saleango ardoena, eta oso gutxiatara ziguten, baina egia potentzia daukala. Bai, ze digo, portokoak edo? Bai, ni ez ezki gustatzen, hola, gozo aldera, beraiek esaten dute, hau ez da ardo bat baskariarekin jateko, erateko, ez? Hau da, baskaldu ondoren lagune esertzen zakanpoa, eta kopa bat hartzen duzu moduan, ardo hau hartzen duzu berdin-berdin. Izango basa moduan, patxar bat, brandi bat, erorelako. Postrerako gehiago. Bai, hori da, ez da bera bakarrik, da, bera lasai, eta disfrutatzeo, da, ni holako ardoak. Ni be ez nazo oso zalea eta nahi xadot ardo bat gaztia. Baina, bueno, arduak, 150 urte, gaztak 23, eta sufleak zenbat egon bidau laban? 160 gradu aizearekin. Bai. 160 gradu aizearekin, 18. Listo. 18 minutu. Martxan. Bueno. Hemen, hau, egosten, eta oin jongo gara, hau super zaila da, adi egon zaitezte benetan, ez galdu. Ontxe bai gruyer gazta, ez? Bai, gruyer gazta. Bueno, bai, gruyer gazta ingo duana da. Xerratan ez dut aurkitu, bakarrik horrela, orduan ingo duana da. Lehengo, hemen oso garrantzitsua da. Beti moztu eta zati bat aldamenekoari ematea. Hori nahi eta nahi eskoa da, hori derrigorrezkoa da. Eta gero, jungo naiz, borrela, azkenean betegarri moduan erabeliko ditut, eta xerra finetan jungo naiz mozten, eta ingo dugu, bueno, kusiko zuen, horrela jarri. Hini dau, ematen da, igertzen da, dela Suizan ekoiztutako gazta bat. Bai, zenbat urte?
Ez dakit, 56 hilabetez kalkula usuk zenbat urte dien. Zenbat urteko behi batek egin du, hau? Ez dakit, baina esnia gordina da. Bai, ez da pasteurizatutako. Edauka esti zaporia, bukaeran. Hori, badakizu azken asteetan bigarren aldia da lore entzuten duela, baina ez ja broma badan, ero serio da. Eros, baina honek badauka, Eta... Gubenetan egun manten emengo trapuzarrak eta esaten hasi begara, ezin esan. Baina, bueno, Gruyère gaztak 2001an jatorri izendapenakin babestu zauen gazta, Suizak. Baina, hori baino lehen, Gruyère izenakin ezagutzen ziren gazta pila bat, nomenklatura horrekin. Bai? Hau da, Emmentala, Comtea, Beforta, eta honek gaztak izaten dierak, hori trinkuak, isazulo barik, eta horrek danak, erdi berdinak edo oso antzerako edinak, danak Gruyère gazta moruan ezagutzen ziren. Bai, Bai. Talde berdina sartzen zituzten danak? Bai, talde berdina sartzen ziren. Orduan, hau, nahiko digestiboa da, oso goxua, eta bebai kolorez aldatzen da, udan edo neguan ekoiztuta badau. Jaten duten belarran. Hori da, belarran ze uda partian jaten dabe gehiago lorak eta holan, eta orduan horiskaua da, eta neguan itxetan da askoz be txurixaua. Gainera, Suizan jatorri izendapenakin dauen gazta honek, emoten dutza, bertako nekazari xei eta esatotze ezin dauela hormonak eta erabili. Euren elikaduran, animalixen elikaduran. Orduan, saporian bebai hori igertzen da pila bat eta saporia dauka bikaina. Hemen apurtxo bat, ez tiezu hartu orain dikondo, ez? Ni bestiot egiesan? Eta horitu zenbat bideen, honek gaztak izaten dira, undixak ikusten zelako gazta. Zenbat litro lako bat diteko? Bai, 35 kilo pixatzen dau, beraz, zenbat litro, esne. Eta goiti bota dut. 400. 400 litro esne, 35 kiloko gazta bat itxeko, pentsau. Nik inpar neukanez, azken hain dudana da, holan, hartu eta sartu. Oso, no? Baina berri egin goizut, Teknika ona. Kusuzo? Gustau jat, ez dakizein dan trukua, baina... Nik hau egiten duanean, normalen gatza eta piperbetza serra alde guztietatik, baina barrutik ez diote emango ze, urdai azpikoa eta kasta darama. Orduan hor, gatza eta jaia izango du. Oin bai, hemen gainetik botako diogu, buelta emango diogu, piperbeltza bebe botako diogu, noski. Eta gero, betikoa arrautzatik, irinetik, arrautzatik, eta ogi birrindotik pasa, eta beste dana listo dagoenean, hau bai dala gauza bat, ja bukaeran prest daukagunean dana, eiten dana, frejitza besterik ez da izango. Honek, ez dauka misterio handik. Nabaritzen da nok sartu zion ingunean piperbeltza. Ez da izango nire zeitanagatik, Zein? Zein? Nire zeitanagatik ez da izango. Ez. Lankide batean, gure lankide batean. Bueno, Patre, guazen jasotzen hau, behar dut katilu bat ataratzea baina arrautzak, bestela eskandalu bat atarako dut. Arrautzak irabiatzeko, horri honiokoan 14 minutu falta zaizkio, 5 minutu falta direnean, etorriko gara. Hau birrintzen, azken egin behar duena jain dagoengo da, birrindu, gero esne gaina eta gurina gehitu, saltza orduan listu izango du, eta esan dako hauek arrautzatik, irinetik, arrautzatik, hoi birrindutik pasa, eta frejitxu. Hemen gure perretxiko saltza, induguna da hori, birrindu, iragazi, eta oin, esne gain, txorrota da on bat, eta gurina. Gurinak egon gotza, saporia, gorputza eta distira, bebai? Gorputza, distira eta dana, eta kriston bat ez gorputza botako dio, eta krematzu utxiko du. Eta hau ez da egunero jateko zerbait, hemen, hau, guzu beti esaten duguna. Neurria. Behitu nik, txorien itxen dotola jamaia, gero, etxien da, zuk ikuste duzuz, noixien behin Instagramen jate dutenean, bleka patatak, dilistak, koiaskua, eta ez do jaten nola, besta honek saltzak eta egunerokotasun batien. Hau da, noizian behin. Hori da. Eta gero, aukera horri ez diozu zetan bota behar gurinik, hor egi da, krematxu geratzen dela. Hori da. Eta aukera bat hor daukazuela. Hau ja, gatzez da onduta dauzkagula, irina, arrautza, eta ogi birrindua. Eta, atzo izan zen maratoia, hemendik gure dotzu egu eskertu, egon ziren doaintza, pila batengatik, azkenean oso guai gozape, ondo pasau ginen, ez da, telefonoa hartzen, eta pila bat diru lortu zen,
Beraz, mila esker hemendik, baina gogoratzea bai hori ez dala bukatu eta ondiokame bai inzeikela dirua emon, ez? Doaintza horrek egin, ondiokan minbizixan ikerketien alde, beraz, zenbakisa hemendik utziko dugu eta ondikon pare bat egunetan egongo dala aukeran. Bai, telefonoz ja ez, baina hori da, kontu korronte hor behian daukazue, eta bakizu, kontu korronte hortan zuen doaitza egin, eta dana saku berdinera dola. Bai, eta gainera, danok posik, azkenean, hemen esan dugu aste honetan ez? Eta malez, 175 zaukala pertsona bat onduen, edo famili xartien, edo lagunen artien, minbizixa hurbil zaukonak, beraz, dano itxen dauzku eragin honek, eta daintza dano etorriko joku ondo. Bai, eta ikerkuntza da guztia, beti ongi etorria izan da din. Hori da. Hau, ondo zapaldo, hemen nahi izan eskero batzuk gazta birrindu ere gehitzen diote, hemen... Gazta birrindu bai, igual apur bat zailagoa gero, ez dakit irtetzen dan, edo, ez? Hemen hondik? Iskinetatik? Bai. Atatzen bada, berdin da, Bai, berdin da, baina, manipulatzeko errexagoa olako baten. Hau, ondo zapaldu ondoren, kanpora, hor ja, urtzen doa gurina... Eta suflea, falta da... Bai, sufleari falta zaio... 6 segundu! Kasualidade, hori meitu dut. 6, 6, 5... Pi, etxu zain dauen pi. Atara kotzut. Atara. Atara beldur gabe. Eta erregabe, mesez. Eta, bat frigituko dut. Zuen ikusgarri eta gure hau zapaien gozagarri. Nik bai bat atarakot? Bai. Altzatu da, Bai, altzatu da. Altzatu die pixka bat, ez pentsa izango dela, olako txokolate sufle bat ero goraino altzatzen dana, ez da gutxiago ere, baina, izetxu badao, eta gero hauek utziko ditu pixka bat epeltzen, emango diogu horrela, laban batekin iskinetan, eta pixkanaka, honi buelta emango diot, eta zein ezaio gustatzen, hau, Nik ez dut ezagutzen inobez. Zanjako guak egia eta mesez, egintzazu etxian, hau, beti esaten dugun, ez? Horrek saltzen dituztenak, ultraprozesatu, ez? Badaude batzuk, ematen dauzkaten geruzak oso susmagarria direla. Zakizu, zuk ezak nola dan zure ama, zure maite dutzun geixau, edo emoten dauen zure bikotiai geixau maite dutzula. Baina nire amak, nire bikotia etxe daudian bakoitzean, pelota pila bat etxe dutzen. Eta orduan, Denisen janari gustokuena de Sanjako guak. Eta nire amanak pila bat gustatzen gako. Pelotia bebai bada, bera. Baina nire amanak asko gustatzen gako, nire amanak jartzen zaulako bexamel geruza potolotxo bat, da olako bilarrua antzerako bat. Bai, hori izan behar nizun. Sanjakoak bilarrua erara. Eta horrekin itxeitxuta dauz. Horre bai dela guz. Hori, patri hemen 6 ematen dio horre, 2.0. 2.0. Horrek, behitxu, niraman esan jakobok ekarriko itxeko. Behitxu, eskertuko izu lantaldeak, hemen, ale 6 sorpresa bat ematearen, astelen baten ekarri. Seitanak inen geike holan bertxio bat, ez da? Esan txarra hongo, plater, behitxu, handi batean atarako du? Holan plater kombinatu bezala, ez? Bela, behitxu, ingo duguna da. Ostra, suflea... Bai, altzau da. Erraldoia geratu da, nahi dut esan. Behitxu razio ona hola nafaltzeko, ez? Kordon ble sati bat. Azkenean gogoratu honek bai daukala bixerra, gazta, eta hor da jazpikua, beraz, nahiz eta bat izen. Argi geratu da? Uste baiet. Bitxu, berantza junda, indio dan indarraekin, berantza junda. Hemen hau. Hemen, gure kordon blea. Gainetik, erdian... Iskina batean. Nik gainetik, gero bakoitza busti dezalan nahi izan ezkero. Erdian botako diot, eta ero aukera dago bustitzeko bi gauzak. Eta perretxiko saltza, hemen txe. Eta momentu batean, hemen daukazue, gure kordon blea, patata suflearekin eta perretxiko saltzarekin. Patri. Eskerri asko. A ber, guztetu bat holan gazta ikustia zeren urtzen dan, eta kamarien ikusten dan.
jok. Urdai azpikoa, Bai, bitxu. txerra... Gaztak zelaitze hotzan. Hola, sokal salto, jolasteko modukoa ez, Ez. Aritxoa, bai atarako da, baina... Aiba, zatitxo bat. Nik, bitxu Bitxu, zizan moztu. Bitxu zen ataratzen den gazta. Boa. Ze goxua. Eta hemen ere, ikuste duzu, aixea eta nola gatu zaion hor, puntutxu bat. A ver, hau bagenik ingozoa, Gonzala. Bitele. Oso goxua. Hemen berria da, Hau oso leuna. Eta oin, bigarren receta, asenarioak. Eta bueno, aukera holan potente batetik, eta horten gara beste aukera arin baterako. Nik asenario honek itxe itxuta faltzeko, bai, eta nik jarraitzeiek bebai. Ze Instagramen partekatu naben behin, eta horrez gero jendeak bidaltzen usta. Beitu, gaur asenarioak inditxut, ez dakiz eta argazkixak bidaltzen usta lan pila bat. Eta, bueno, arrakastatxu izan zen, nikin nauen holan, zeuse itxiarren, ze asenario pila bat naukan, baina, bueno, batian, ez dakizegatik, asko gustau da. Bueno, ez dakizegatik, ona dagoelako, baina, bueno, beste receta batzuk esango naben, ona dauzela, baina, bueno, egisa da, auktu dagoela hor bere txokua. Kontako zut. Kontau. Lehengo ingot asenarioak zuritu, erditxik moztu, eta tipula, berakatza eta olioakin, labera 30 minutu 180 gradutara. Gero ingot saltza bat, feta gazta, esnegaia eta esniakin, eta hori oinarra bezala jarrikot, gero asenario erreak, fruitu lehorrak eta errukula apurtxo bat. Eta gainera, ekarri duten esne gaina, da horako, gure lankide Genok ekarritakoa bere herrialdetik, eta da horako esne gaina, ematen dagoela gehiago, gazta krematxu bat. Esne gaina baino da esne gaina, baina lodi eta dau oso ona. Beraz, eskerrik asko, Genok. Esne gaina engatik. Nik izatea hau izan duen arrakasta, Patri. Erraza dalako, merkia dalako, eskuragarri ditugun osaiek eta mina aldala. afaltzeko harina. Eta hola, gainera, labien itxen din gauza niri, pia gustatzen jate, afaltzeko eta holan, ze egisa da, itxen dituzula, oin bizu, zuritu. Laban sartu, eta ordi horretan, aurreratu zeikela, ez dakit. Jendiak umiek bainau, bestiak txia garbitxu, bestiak, etxeko gauzakin, dutxau, ez dakiz, eta gero, pres hausenean, afaixa preso bai. A ber, jenteak esaten du, izukaldea, kozinantzea denbora pila kentzen du, ez? Badaude receta pila, batzutan, gainean egon behar zara, eta hor akzio bat egon behar du, ez? Baina beste pila batzuetan, ez da, deltzekari egiten ditugunean, ero gauzak egosten da ditugunean, ero erregozi gixau bat eta hasieran lana dauka, baina gero usten duzu egiten, eta holako labeko gauzak eta hori daukate, usten dituzu egiten, da gero beste gauzatzuk egiten joan, ez duzu zetan sukaldean egon behar, ara telebizat izango zan begira, labera begira, ez? Hori da. Orduan, alde hortatik, denbora badaukagu, eta zuk esan duzu, hau, harina da, azkarra, eta asenarioak zein berzaizki gustatzen. Nik uste dut, baraskietatik bada asenarioa, ez jente gehien nahi gustatzen zaien baraskietako bat, eta, interesgarria da, beti biztarako ona dala esan da, baina beste hortzak babesten ditu, baduzka beste gauza pila bat ona dituenak. Gainera, asenario bat izaten da, hori, arragoste ditugunean nolan baraskixak, eta gixatutarako eta erabiltzen dan beti baraski bat. Nik etxian bada lehengunean, arrautza etxian zer da hor? Baraskietan nire etxian beti daude, porruak, asenarioak, kipulak, berakatza eta patata. Baina ez holan, protagonista bezala, da lagungarri moduan, ez? Protagonista bezala ez da lagungarri, ez da platera askotan joeten. Beti hori gixatutan, hori erregozitxak, saltza gehitzeko, baina ez bere hortan, ez? Eta hori, Andaluzien bada osolan asenario morunak deitzen dienak, eta joten die egozitxa eta gero espeziekin da holan, eta horrek, bitxu, oso ondo dauz. Holan, erditxik luzeeran, esango dugu. Ingo ditugu batzuk. Eta honek joengo die, lehen esan dut, tipula eta berakatzakin,
baina tipula eta berakatza honen lihorrak, izaten dira espeziak. Vale, eta nahi izan ezkero beste dozein espezie ere botatzea baduko. Bai, nik horrek aukeratu ditu, baina, bueno, bakoitzak gure dauenak. Etxien oreganoakin daukat, holan, barbakoarako eta erabiltze dituzten espezietarako, eta, bueno, holako batzutarako. Bai, hemen txorienen, bueno, oina zen hori egiten nahi gara, baloko, antzera hontan, bebai izan dugu azalorea, izan dugu brokolia. Badaude barazki pila bat, hau gaur Patrik ingo duen moduan, hartu, eta kuiatxoa inalduzue, berenjena bebai. Edo danak batera. Edo danak batera hori da, holako barazki salteatu bat, ero esan dugu, labean erretakoak, eta bada barazkia jateko beste modu bat, gaina osasuntxua dela, zehor azkenean, bueno, olio txorrota botako dizu, baina oliba olio on batekin hor osasuntxu, eta gero ondu alduzuela nahi duzuenakin. Usaia be, zukaldian gutxeago guzten du, labeak, eta, bueno, oso praktikoa. Eta nik beti labea erabiltzen duanean, normalean, baliatzen du beste zerbait erretzeko, ez? Ero iasko bat, ero postre bat egiten dut, ero beti saiatzen naiz, idea bat baldin badukat, gaur hau labea nin behar dut, bueno, labea erabili behar badut, beste zerbaitetarako hori da, erabili, eta ez bakarrik izatea, bueno, behin piztu duzuela, eta inalduzu, bere beroa mantendu itzali, eta gero sartu olako barazki, ez da, tomate txiki horietako batzuk gero pixka lehortzeko, ero olako konfitatzeko, bere beroarekin. Hemen txea zenarioak, tipulakin, eta berakatzakin, 180 graduan, ingo ditugu 30 minutu. Orduan, hau iten bitartean, honei play emon, eta ingo saltza. Orduan, saltza aldozu jogur saltza batin, beti itxen dugun bezala, jogurta, oliba olioa, espezia batzuk, eta ospina edo limoizuku bat. Baina guk ingo bat, feta gaztakin. Orduan, guk, aukeratuko hau, feta gazta? Eta feta gazta zein bardale lehengo beti garrantzitsua da? Zein mida? Nik burruinerarekin lehen esan dizu, zein zen garrantzitsua baina? Zein jat. Gero, jogurra, edo kasunetan esne gaina, edo gazta krematxua, edo emoteko, hori gorputza, apurtxoa, hau kongo da krema moduan gero gainetik, eta esne apurtxoa da bai jarrikotza. Eraz, txoplei. Eta gero hor zer doaz, azenarioa beroak, erotzean jaten du ituzu hauzu, Patrik, egiten duzunean? Epel. Epel eta gero saltza hotza holan, bere hortan, ez? Bai, hori da. Vale. Osa, epel, baina hotza bai jalaike. Vale. Ondo. Gero hemen errukula daukagu, errukula ninguno ez da inoiz itzein dugun txorienen, erabili izan dugu, normalean bakizuen saladan da gehiago erabiltzen dela, baina pizza gainetan erabiltzen, botatzen da baita, holako zezinakin ero aragi lehorrekin da bebai, nik errukula jarri izan dugu, hemen zeri botanion ni baita, egin nuen pikuen saladero karpatxi horri ere botanion, olako karpatxioetan eta errukula osto batzuk, eta ematen diote olako puntu pikante bat, eta ia da, 80. hamarka arte, aurreko mendeko 80. hamarka arte, basati eroa jasotzen zen gehien bat, gero horra zizien pixkat, baina komerziala egin zan zerbait da, eta ekoizten da, eta landatzen eta zizien, eta antza oso erzai da, ura botatzen diozun einean, errukulak ematen du, eta erreza dala etxean izateko. Olako gauzetako, nik nahi du esan, beti gaina ikutu pikante bat, eta gaur egun erosten baitu zuen sala daue prestatuak izaten direna hainbat letxuga osto ezberdinak ere izaten dituztenak, errukula beti tartean egoten da. Bai ez. Eta, saltzan baten ere birrindu eta eromen izan dugu behar uste dut. Nik birrindu, pestoan, bai, ez? Egin duen pesto bat horretin, ni zerbait buruan neukan zuk erabili zenuena zerbaitetan, eta, ematen diolako ikutu berezi bat benetan denari, Eta, erakutzi bestazu, lehen egunean inzinun trukua Albert Jeniekin? Ja, baina... Hori, labian sartu eta labatik atera orduko... Ja, baina programatu duzu, lehen hau, eske programatu. Bai, karo, dauka... Bai, baina, bueno, iten mozolan, atara bitu, minik magia ingo du. Bai. Itxaban, Eta ingo duana labetik, barrutik, kanpora atarako dut. Bai, eta nun jarriko zu baina. Labe gainean. Vale. Segi berran daben, labe gainera atera. Hei! Jode, ona. Erakatzen biostazu truko hau, magia, ez da trukoa, da magia. Alguna mago bate gara juginen da, trukoa horre zeukan, trukoa ez, magia inzuen. Osea, egon zen, helduak han umei, bitu ze truko, hori ez da egiten. Magoek magia egiten dute.
Eta hume erakutsi behar zain magoek magia egiten dutela. Zein ez bida. Eske hoi, egia da. Eta ni txindituta, gero, badaude batzuk horri biltzen direla, bilatzen, ea nola ingo ete duen da. Ez da, osta. Gozatu, disfrutatu magiataz. Eta magia da, magia. Ez da trukorik. Eta politxa da ikusteko. Oso. Hemen gure oinarrian indogun saltza, beraz, 2 platertxo eingo ditugu. Eta hori, jogurrakin bebe bai bakarrik, ondo geratzen den gauza da. Berez, jarriko ditugu. Holan, 3 palau. Azenario, holatxe, behitu txikitsuak. Hemen aldamenean. Hau oso txikia da, patria hau itxuzia. Zuretako, ez da? Bai, holan, jakiteko aberrundu da, Ziur baiet, bai. Bai, puntuan gehatu da, neurrian ondo da. Bai, eskerrik asko. Oso na. Errukula, holan gainetik. Ostotxo batzuk, entzalada, bueno, ez dakit entzalada epela edo, ez? Bai. Kurruskari itxeko. Holan, fruitulor batzuk, kasunetan almendrak, baina esan dakua, hau inzeike, kuiatxoa eta pistatxoekin, eta beste osto berde batzuekin. Bitelia, hau begietatik sartzen da, Lehen eta hori oso ikusgarria da. Eta gero, oliba oliolan, txorrota txikitxo bat, koban honan, saporedun bat edo, ez dakizu, pikante bat, edo horreketu bat. Espezia da euskal pixat, erabilia duzu baita. Hori da. Eta orduan, hau da gure afaltzeko azenario erren platera. Afaltzeko, eta zerbait gehiago, bakarrik honekin... Bueno... Behi honen lagungarri, Neurrixan arabera. Guarnizioa. Neurrixan arabera. Hau bakarri, patria, afarirako utziko jozu bakarri. Zemerixan daten dozun arabera, ez? Bai, nik 3 ordu lehenago merienatzen dut. Orduan, daukat afaltzeko orduako goza handia. Orduan hau lagungarri bezala. Lagungarri, zoragarri bezala. Benetan oso goxua, Bai. Aste bukaran intzazue hau, eta hau, ez zaite damutuko, eta astelenean etorri dut. Bueltan. Agur.